Guggenheimen bainu hartuta abiatu genuen uda. Gazteok, postaren atzean bagarela aldarrikatu genuen turistaz jantzita. Bizirik dagoen herri baten alde, dantza egin dugu. Gu ez gaude, Azpiazu sailburua kostat adierazi bezala, desazeleraturik. Hilik nahi gaituztenen aurrean, bizirik gaude. Bizirik dauden bezala, herri zein auzo ezberdinetako jaierrikoiak. PPNV-ek desagerrarazi nahi izan ditu Zarauzko azken portuko festak. Trukean, 40 Summer Fest, jaialdi arrotzari ateak zabaldu. Berdin, Mundaka Festivalekin. Hori bai, Donostiko piraten kontura etekin ekonomikoa atera nahi izan du. Jaungoikoa eta legezarraren izenean, zentzore lanak egitarekin batera. Etaren erruz, euskeraz ikasi ezin izan dutenek ere, ez dutelako oporrik hartu udan. Denok dakigun bezala, PPNV-ek 1000 aurpegi ditu, Urkullu jaunak izugarria duen bezala. Ezker abertzaleari irakaspenak ematen saiatu bada ere, ez dio herri honi laugarren iruzurra sartu. Turismoarekin bezala, masifikaziorik ez dagoela esaten duen arren, gaztelugatzeko eskaierak beterik ikusi ditugu. Enpresa pribatuek Donostiako, Alde Zaharreko 11 etxebizitzarekin egin bezala. Norentzat eta nolako eskaintza? Norentzat etekina? Baina guk, argi dugu zein den gure eredua. Gazteraiki topaketetako jai ereduen hildoak garatutako konpromiso gidaren laguntzaz, jaiguneak bestelako bizi eredu baten mesedetan jarri ditugu. Euskeraren erabilera tuterara ekarri, Baionan bertako produktuen aldeko apustua egin, eta gazte boteraren espresio esanguratsuenetarikoa den Kaskagorri konpartzako agertokia emakume musikariz bete. Datorren ikasturtean gazte boterean gehiago sakonduko dugun arren, uda honetan lehen pausuak eman ditugu IPES-ekin batera Udako Euskal Unibertsitatean antolatutako jardunaldian. Uda honetan kapitalismo heteropatriarkalaren aurpegirik ordinena ezagutu ahal izan dugu. Guztira, 51 langile erailditu prekarietateak urtea hasi denetik. Gainera, emakumeok matxirulo eta babosoen erasoak sufritu behar izan ditugu. Hau, argi eta garbi, ez da gure bakea, eta beste behin kaleak hartu ditugu. Autodefentza feministaz soilik egingo diegulako aurre tamainako erasoei. Altsasuko auzipetuen aldeko elkarteratze izugarriak ikusi ditugu hiriburuetan, Mozalegearen aurkako ekintza ezberdinekin batera. Eta nola ez, G20aren aurka Hamburgoko kaleetan izan gara. Zoritzarrez, David Rinkonen atziloketa eta espetxeratzeak bizi izan ditugu. Animo David, zurekin gaude. Neoliberalismo basatiaren aurrean eta herrion burujabetzaren alde nazioarteko borroka ezberdinen alboan izan gara. Iraultza bolibartarrarekin dale duro maduro oiukatuz, Galizako kideekin batera independentzia aldarrikatuz, eta Arraneko lagunek antolatutako rebroten marxa ekimenean parte hartuz. Elkartasuna delako herrien arteko samurtasuna. Auzolanean, mundu ezberdin bat eraikitzen jarraitzen darraigu. Horren adierazgarri da Euskal Herria zuzenean festivalaren aldeko elkartasun erauntzia. Muga inposatuak hautziz, Euskal Herria eraikitzen ari garelako. Biba zuek! Aitzinako lagunek aurrera eramandako Guk Euskal Herria kanpainak argi erakutsi du. McDonaldseko herri baskaritik Donibane Lohitzuneko kaleetan manifestatzera. Espekulazioaren aurka, Ipar Euskal Herria bera ere postal bihurtu nahi dutenen aurka. Banaturik nahi gaituzten arren, Euskal Herri sozialista eta feminista mugak ezabatuz eraikiko dugu. Hau ez delako ez Espainia ez eta Frantzia. Independentzia gaurdanik eskuratzea dugu erronka. Askatasuna heltzear dago, Zumaian azaldutako mezuak dio. Askatasunaren bidean diren bezala, Euskal preso, iheslari eta deportatu politikoak. Hiriburuko baraualdiak argi erakutsi du gatazkaren konponbidean gazteok daukagun konpromisoa. Berdin, ezker abertzale osatzen dugun guztiok. Udako kalera martzan, Gernika eta Lakuntza lotu ditugu. Atortzurrok posible egin dugu. Hondartzetan manifestatu gara. Liera de Etxebaletaren espetxeratzea irmoki salatu dugu. Juan Mari Etxebarri neumoniaz ospitalera eramandako Euskal preso politikoaren eta gainotzeko guztien egoera gaitzetsi dugu. Guzti hau, Kepa de Loio bihotzean izan da. Espetxe politika kriminalak eraildako azken burkideari merezitako agurra eman genion Galdakon. Bai eta Euskal Herriko herri eta auzo guztietan. Agur eta ore, Kepa! Arrazoiak pilatu baino ez eskigu egiten eta itzordu garrantzitsuak ditugu aurretik. Arditzagun kaleak denak kalera ateratzeko. Abenduaren 9an denok Pariserat. Bide nabar, EPP-karen eztabaida mamitsuaren ondoiak ezagutzen ari garen honetan, ongietorria ematen diegu Alejo, Arturo, Iker, Tomas, Iñaki, Juan Mari, Joseba, Iñaki, Pipe, Xabi, Mikel, Kemen, Mikel, Josune, Jose, Rafa eta Itsasori. Bakea eta askatasuna irabazteko ezinbestekoak zaituztegu, gainontzeko guztiekin batera, kalean. Modu berean,
Herriarenganako loturak duen garrantziaz jabetuta, Gazte Antolakundearen azken kongresuko erabakiak elkarbanatu ditugu euskal preso politikoekin, ponentziak espetxetara bidaliz. Ernai eta gazte borroka kriminalizatzeko helburuz, boterearen komunikabideek herria bizirik kanpaina manipulatu nahi izan duten arren, ez dute lortu pilpilean dagoen eztabaida eskutatzea. Bizirik dagoen herria ez da inoiz hilko. Uda honetan pairatu den violentzia nagusia kapitalista eta patriarkarra dira, biak ala biak estrukturalak eta gure bizitzetan ondorio zuzenak dituztenak. Honen aurka antolatu gara, eta herri ereduen arteko talkan arrazoiak irabazi du, beste behin. Bizirik dirauen herriak alegia. Euskal Herriko kaleak hartu ditugu, txoko guztiak kolore biziz betetzeko. Postalen atzean, bagara, eta harro gaude. Oraina bizitzeak ematen digulako Euskal Herria bizitzeko indarra. Aurrera Euskal Gazteria!